Martin Berlagunentzat, Martin Bertso, eguzkia banderatzat. Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Ni gustora, izan ere, irakurtzea, musika entzutea eta ipuinak kontatzea ez ezik. Argazkiak ateratzea izugarri gustatzen zait. Noan lekura noala, argazkiak ateratzen ditut. Edozein bazterretan topatzen duzu betiko izoztu nahi duzun paisai edo unea. Argazki kamera honetan gordetzen ditut guztiak. Paisaia ederrak, perretxiko politak. Potxoka bizkorrak, zuek ere udazkena harrapatu alduzue. Bidali zuen udazkeneko argazki eta marrazkiak eta irrielagunak.comen ikusiko ditugu denak. Ez ahaztu, irrielagunak.com. Pirata bat irrizaingo sailean, festa ez da